hasiera, ba, hain zuzen ere, 1987ko udaberrian gutxi gora izan zen, ez da erreza egun zehatz bat, konkretu bat jartzea, zenbait froga eta zenbait historia egin bai genituen eta kontuan hartu behar da, ba, iaia zerotik hasi ginela, gure artean oso esperientzia txikia zegoen irrati gintzan, lagun batzuk, zenbagarako lagun batzuk bildu, eta hasi ginen bilbuiria irratiarekin. Gaztea nintzan, zoroa nintzan, jarri nintzakon alboan, dama gazte bar zabaldu eta haratu ninduen altzoan. Arlo batetik bestera edo atal batetik bestera normalean musika jartzen dugu, batzuetan ere kon musika hori komentatzen dugu, nolabait esateko entzuliari mementu bat usteko pentsatzeko. Ez da, arrapala batean ordu bat edo bitan jarraian, ez dakit zenbat albiste, zenbat iritzi, zenbat historia, eta azkenean entzuleak ez dauka ez da astirik, ez asimilatzeko, ez da are gutxiago pentsatzeko ere, ezta? Erretxiko tragaldu ziran da Birgina batzen alboan. Komunikabideak ez direla soli komunikabideak baizik eta kasu askotan eta edabide handien kasuetan beti enpresak direla. Eta jakina, enpresak izanik interese propioak dituztela. Askotan nik uste ba, adirazpen edo prentsa askatasuna aipatzen dutela, baina hori nik pentsatzen dut enpresa askatasunarekin nahazten dutela. Manipulazioa evidentia da. Egia da hemen neutraltasunik ez dagoela, ze beti pertsona guztiek izango dute ikuspuntu berezi bat, toke berezi bat errealitatearen aurrean, baina batzuetan oso evidentea da manipulazioa oso gorra dela, bai bertako, bai kanpoko albisteekin. EAJ-ak azken lau urteotan eta Bilboko udaletxean errodillo politika erabili duela behin eta berriro. Horrekin argi eta garbi esan nahi dut, atera duela nahi duena eta atera ez dela nahi ez duena. Izpidia magazinean jo, entzuten duzu? Ez, jo, azten gara. Eta nahi, oi hartzun entzuten duzula? Ez da izango, kero, kero, kero. Bera, benetan, hori, ez gau, ez, gau, nahi kondo joan da. Hori bai, berak moskeatu nau. Bidali du elkarrizketa bat musika eta guzti, eta nik sartu eta pentsatzen nuen Jonen ahotza entzungo nuela, eta musika entzuten eta mekagoen ez da sartu. Eta pomba, berriro eman eta berriro musika, eta mekagoen elko ponen.